Eta 2013 inguruan hasitako lan horrek honaino ekarri gaitu. Ez dugu esango apustua irabazi dugula, hori zuek esan beharko baituzue. Guk aurreko udal taldeko kideek egite zuten bezala lanean jarraituko dugu. Lanean proiektu honek merezi dituen diru laguntzak lortzeko, zerbitzuari eusteko eta ahal dela hobetzeko. Udal gobernutik eskerrak emateko ere baliatu nahi genuke tarte hau. Eskerrik asko proiektu abian jarri eta gauzatzeko ezinbesteko izan diren teknikariei. Ainhoa Larrea, Arantxa Zabala, Irati Galarza, Ainara Zagarna. Eskerrak nola ez bide lagun izan ditugun Bailarako herriei. Aduna, Alkiza, Larraul, Asteasu. Eta eskerrak baita ere Leire Zubeldia eta Alaitz Armazabal zinegotzi hoiei. Eta nola ez bide lagun izan zaituztegun Bailarako herriei. 2014an Aldundiko parte hartze prozesuan parte hartu zenuten herritar guztioi. Herritarrona da orain benetako ordua. Gozatu. Aiztondoko eta Zizurkilgo herritarroi. Zuek eman diozuelako bizia eta eman behar diozuelako bizia leku honi. Osasunarekin urratu dio esaerak, eta horixe da opa dizueguna. Liburuek ere erabiltzearekin hartzen baitute bizitza. Izkiak hitzak lerro, eta lerroak pasarte, bihurtzean hizkuntza bat, bilakaliteke arte. Liburua hasieratik, azken horri alderarte, mundu berri paralelo, magikora daramate. Liburutegia denez, liburu eskaparate, jakinduria iturri, eta gozamenu uarte. Txoko hau egon dadila, bere leio bere ate, munduari irekia, eta mundutik aparte.